Gaur hemen eta Euskal Herriko hainbat txokotan elkartu garenoi egoerarekiko posizio argia agertzea besterik ez dagokigu. Europako herrialdeetatik eta zuri bezala dugun erantzunkizuna salatu behar dugu, baita Israelen konplizitateak salatu ere. Ez diezagutela sinestarazi ez dugula zereginik. Euskal Herriak urteak daramatza Palestinari elkartasuna eta babesa adierazteko mobilizazioak antolatzen, eta Israelgo estatu sionistaren aurkako boikotean aktiboki parte hartzeko deia egiten. Nazioarteko boikot kanpainak, desinbertsio kanpainak. Mugimendu feministako kideoi ere horietan parte hartzea dagokigu, eta bide honetan jarraitzeko dei egiten dugu Euskal Herriko enpresa, erakunde eta instituzioek apur ditzatela Israelekin dituzten harremanak orain.